Guretzat oso momentu polita da, oso momentu historikoa jakina, baina nahi duguna da bizi berritu dauzkagun baloriak, ez? 40 urtean zehar gizarteari eskaini dioguna, horri berritzen nahi dugu. Gure sustraietan oinarritzen den proiektu berritzaile batekin jarraitzen dugula adierazi. Eta bitzia, memoria historikoa ekartzia, horrek askotan ematen dizula bai aukera hausnartzeko proiektu honek oraindik ere daukan balio erantzari buruz, ez? Eta zentzu horretan nahi duguna da gozatu. Ikasturtean zehar, konpartitu gure lankideekin, kolaboratzaileekin, eta jakina gure ikasleekin, eta gizartearekin, dudarik gabe. Hau guztia udaberri garaian izango da, hain zuzen udaberrian izan zen, martzo inguruan irakasle eskola akademikoki nolabait esan da, sortu zana, ez? Martzoa 1976 urtean. Orduan nahi duguna da, aste batzuetan zehar, gure ikasleekin hainbat ekitaldi antolatu, mainguru akademikoak, bertako erreferentziazko eragile, kulturgintzan, euskara munduan, diharduten pertsonek ekartzea, eta baita nazioartekotza, momentu honetan punta-puntakoa izan daiteken figura bat ekartzea, ez? Azpimarratzeko baita gure proiektu, hezkuntza proiektua hitz egiten dugu fakultatean, Mondragon Unibertsitatean hezkuntza proiektua hitz egiten da. Azken finean, unibertsitatetik pasatzea ez daitela izan bakarrik, zerbait akademikoa zertifikazioa ematea, ez da? Orduan, guk aldarrikatzen duguna da, Mondragon Unibertsitatean ikasteak beste zerbait eskaintzen dizula, beste balore batzuekin irteten direla gure ikasleak lan merkatura eta bizitzara, gizartera. Guk beti izaten dugu gure ikasleek eta gure profesionalek baita, aukera daukatela euren bizi proiektua, batzuetan hasierako formazioaren bitartez, eraikitzea, proiektu pertsonala deitzen dioguna eta profesionala, eta aldi berean profesionalei aukera ematea bizi berritzeko, euren jakintza horretatik abiatuta bizi berritzeko beste aukera batzuk eskaini eta gure baloreekin batera. Hori da nik uste dut proiektu honen giltzarria, esango nuke.